10. urtez, beldur barik lehiaketa hemen da. Lehiaketa honen bitartez, gazte jendeak indarkeria matxistarekin bukatzeko duen konpromisoa, jarrera kritikoa, positiboa eta uslea erakusten du. Lehiaketa bakarka zein taldean burutu daiteke. Bakarkako zein taldeko lanen bitartez, konpromiso hau erakustea du helburu. Bideo, abesti, lip-tap, flashmob, dantza, animazioa, argazkia, testua. Formatua digitala izango da, baina ez du zertan ikusentzunezko lan bat izan behar. Zure kabuz aurkeztu dezakezu lana, edota eskola, gazteleku edota elkarte baten bitartez ere izan daiteke. Oinarriak beldur barik web orrian daude. Lehiaketan 3 kategoria daude. Lehen kategoria, 2019an 12 edo 13 urte beteko dituztenak. Bigarren kategoria, 2019an 14-18 urte beteko dituztenak. Hirugarren kategoria, 2019an 19-26 urte beteko dituztenak. 18 urte baino gutxiago badituzu, garrantzitsua. Bakarka edota taldean aurkezten bazara, guraso zein legezko tutoreen baimena beharko duzu. Lehen eranskina. Zure eskolaren bitartez aurkezten bazara, talde baimena beharrezkoa izango da. Bigarren eranskina. Elkarte edota gaztelekuaren bitartez aurkezten bazara, parte hartzen duten pertsona guztien banakako baimenak aurkeztu beharko dira. Lehen eranskina. Nolakoa izan behar du aurkeztu behar duzun lana edo nola aurkeztu? Bideo edo abesti bat bada, bideo plataforma baterako esteka bidez, igotzekotan, bideoak modu publikoan argitartu beharko dira eta 3 minutuko luzera izango dute, kredituak barne. Oso garrantzitsua. Bideoak audioa badu, honek azpitituluak izan behar ditu euskaraz edota gaztelaniaz, derrigorrez. Irudi bat bada, argazkia, diseinu grafikoren bat eta abar, 5 megabytes baino gutxiago dituen JPG fitxategia batean atxikitu beharko duzu. Lehiaketara bidalitako lan grafikoa irabazlea sortatzekotan, irabazleak edo talde irabazleak kalitate altuko irudi artxibo batean emateko konpromisoa hartzen du edo dute. Web orrian dagoen formularioa bete, bideoaren esteka, abestia edota irudia kopiatu. Mezu elektroniko baten bitartez, izen ematea baieztatuko da eta lanaren baldintzak aztertu ondoren, e-mail bat jasoko duzu lehiaketan onarpena edo ez onarpena jakinaraziz. Ezinbestekoa da aurkeztutako lanak #beldurbarik jarrera izatea. Neska gazteak pairatzen duten indarkeria sexistaren inguruan edota LGTBI pertsonak sufritzen duten indarkeria matxistaz hitz egin behar da. Indarkeriaren zergatiei buruz hitz egin eta irtenbide positiboak proposatu. Ahalduntutako neska indartsuak eta indarkeria sexistaren aurkako borroka aktiboan inplikatzen diren mutil begirunetsuak, autokritikoan, proaktiboan eta konprometituan korporatibismo maskulinoarekin hautsiz. Bideoak musika badu, izan daiteke zuek ez jakitea musika hori sortzen eta interneten topatu behar izatea. Bideoa igotzen duzun plataformara igo eta ezabatua ez izateko, soinuak ez du egile eskubideak izan behar. Ordaindu beharrik gabe badira audioak deskargatzeko web orrialdeak. Begiratu hauen ezaugarriak eta musika sortu duen pertsonak egiletasuna eskatzen badu, bere izena aipatu kredituetan. Lanak 2019ko irailaren 9tik azaroaren 5era bidali daitezke. Lehen eguneko goizeko 8etatik, azken eguneko gaueko 12 arte.